Emakumeen aurkako indarkeriak bizirik dira tamalez Euskal Herrian, eta kasu berriak ezagutarazi dira azken orduotan Donostian eta Gasteizen. Erasoak gaitzesteko asmoz, elkarretaratzeak antolatu dituzte bi hiriotako udalek astearte honetan eguerdiko 12etan. Eguerdion, Venezuelan atxilotutako bi bilbotarren kasuan berri gehiegirik ez. Bertako gobernuak CNI-ko kideak diren horri eustin jarraitzen dio, eta Nicolás Madurok herrialdean bidaiari gisa zeudenaren argudioa deuseztatu du bere telebista programan. Basoa eta Martínez turista terrorista izendatu dituelarik. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas terroristas, que en su tiempo libre van a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas, turismo, un nuevo tipo de turismo, turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente aquí. Euskal Autonomia Erkidegoan izan beharreko gutxienengo soldataren eztabaida martxan da. Lab sindikatuak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileek hilean gutxienez 1.600 euro kobratzearen alde borrokatuko duela jakinarazi du. Bestalde, atzo legebiltzarrean egindako agerraldian, kantitate propioa izatea aldarrikatu zuen Mikel Torres sailburuak. Eguerdion guztioi eta ongietorri gaurko albistegira. Venezuelan atxilotutako bi bilbotarren egoerari buruz ez dut datu gehiagorik zabaldu Nicolás Maduro buru duen gobernuak. Bertako telebista batean daukan programan, Madurok bi euskaldunak Espainiako CNI-ko espioiak direla berretsi du eta turista terrorista gisa izendatu ditu. Espainiako gobernuak akusazio hori defendatzeko beharrezko datuak plazaratzeko eskatu dio Venezuelako agintari taldeari. Eusko Jaurlaritzak bestalde, laguntza eskaini die Jose Maria Basoa eta Andres Martínezen senideei. Ahora resulta que eran unos buenos muchachos, turistas, que estaban paseando y que fueron capturados por la dictadura venezolana y fueron desaparecidos. Todos estos terroristas, turistas terroristas, que en su tiempo libre van a poner bombas, pues. Sencillo. Ellos vienen de turistas, turismo, un nuevo tipo de turismo, turismo de aventura, ¿no? Vienen a poner bombas y matar gente aquí. Tienen vínculos, sabemos que van a decir que no, vínculos con el Centro Nacional de Inteligencia de España. Eusko Jaurlaritzako kideen agerraldiek aurrera dihardute Gasteizko legebiltzarrean. Gaurkoan lehenbizi, Noel Danju Ogasun sailburuaren txanda izan da legegintzaldi honetan bere sailak garatuko dituen ekimenak aditzera emateko. Horrez gain, Maria Ubarretxena, Gobernantza, Administrazio Digital eta Autogobernuko sailburuak duela minutu gutxi hasi du bereizketaldia ere. Intentaré responderlas, pero bueno, a su disposición. Gasteizen jazotako azken sexuerasoak gaitzeztu nahi izan du udalak. Hala, elkarretaratzea gauzatu dute bertako ordezkariek eguerdiko 12etan. Azken egunetan gainera, 3 gizon atxilotu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuan indarkeria matxistagatik. Gasteizen emandako azken sexu erasoa salatzeko elkarretaratzea egin dute udal ordezkariek asteartean. Erasoa irailaren 8an burutu zen eta ertzaintza gertakariak ikertzen dago honezkero. Gasteizko alkateak Maider Etxeberriak eraso hauen aurrean ezikusiarena egiten duten pertsona zein alderdiak salatu ditu eta kezka adierazi du azken hilabete eta erdian hirian gertatu diren horrelako gertakarien kopuruagatik. Que a pesar de que haya incluso gente que todavía y partidos políticos que todavía
quieren evidenciar que no existe la violencia machista. Bueno, pues esta es la triste realidad. Desde el Ayuntamiento vamos a seguir impulsando nuestras políticas para denunciar este tipo de hechos, desde luego activando todo tipo de campañas de sensibilización para animar a las personas, a las mujeres, a que sigan denunciando este tipo de agresiones. En este caso, esta es una realidad terrible. Hace poco también nos volvimos a reunir aquí, la semana pasada no es la primera vez que nos reunimos por este tipo de motivos. Azken egunetan 3 izan dira salatu diren indarkeria matxista kasuak. Gainera, hilabete pasatxoan, honezkero 4. aldia da udalak indarkeria matxistari erantzuteko protokoloa aktibatu duena. Eta Donostian, azken asteetan gertatutako 2 sexu erasoak baztertzeko, elkarretaratzea egin du gaur eguerdian udalak. Azkena, Gipuzkoako hiriburuko Gros auzoan gauzatu zen ostiral goizaldean. Ertzaintzak oraindik ikerketa irekita dauka. Azken asteotan Donostian 2 sexu eraso izan dira. Azkena Grosen, Katalunia plazako aparkalekuaren inguruan. Ostiral goizaldean izan zen eta ertzaintzak ikerketa irekita du. Egun batzuk lehenago hiriko lurpeko beste aparkaleku batean beste sexu eraso bat egin zen, Amara auzoko Easo plazan. Erasotzailea atxilotu eta espetxeratu zuten. Donostiako udalak adierazpen instituzional bat onartu du aho batez erasoa erabat gaitzesteko, eta elkarretaratzea egin du eguerdian Alderdi Ederren. Udalak erabateko irmotasunez gaitzetsi du erasoa. Azken egunotan 2 erasoren berri izan dugu da, eta horrek kezkatu egiten gaitu eta nazkatu egiten gaitu, aurrekoan esaten nuen bezala, ez. Horredakoak gure hirian ikusteak, nazka eta gaitzespena eragiten dute, dudari gabe. Babesa eta elkartasuna adierazi nahi izan dio alkateak biktimari, baita bere familia eta hurbileko ingurukoei ere. Eta baita ere elkartasun mezu bat adierazi, sufritu duten biktimei eta ohikoa den bezala udal zerbitzu guztiak beraien eskuetan jartzen ditugu. Azpimarratu du horrelako erasoak gizartan oraindik nagusi diren indarkeria matxistaren eta genero desberdintasuneko jarreren adierazpenik iguingarriena direla, eta Donostiako udala gaitzetsi egiten dituela. Horiela nabarmendu du ezinbestekoa dela balioetan eztearen eta gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde lan egiten jarraitzea. Baita horrelako jarrerak eragiten dituzten faktoretan egunero esku hartzeko beharra azpimarratzea ere. Euskotrenen 2022an egonkortze prozesu bat gauzatu zuten, eta plazaratutako plazak betetzeko eskatutako euskara mailaren aurkako helegitea aurkeztu zuen UGT sindikatuak. Gaur goizean izan da epaiketa, eta euskararen aurkako erasotzat jo duten ekimena usalatzeko elkartu dira Bilboko epaitegiaren atarian LAB eta ELA sindikatuak. Bertan izan da Xabi Ealo. Euskotreneko egonkortze prozesuaren baitan esleituko diren lanpostuetan euskararen eskakizuna baliogabetzeko eskatu eta salatu du UGT sindikatuak. Hori dela eta sindikatuek elkarretaratzea egin dute Bilboko epaitegien atarian, salaketa gaitzetsi eta euskaraz bizi eta lan egiteko eskubidea aldarrikatzeko. UGTek jarritako salaketa aurrera egin eta gaur egin dute epaiketa. Euskotrenen enplegua egonkortzeko prozesuan UGT sindikatuak euskarazko hizkuntza eskakizunari helegitea jarri dio eta hori salatzeko gehiengo sindikalak elkarretaratzea egin du Bilboko Justizia Jauregiaren atarian. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak izan ezik, bestelako sindikatuek hartu dute parte elkarretaratzean. Azkenengo denbora hauetan ikusten ari gara euskal hiztunen aurkako erasoak gehitzen ari direla, eta badagoela makinaria zapaltzaile bat, nahi dutenak euskal hiztunon eskubideak urratzeko prest dagoena, eta makinaria zapaltzaile horren horrean gu gogorretatik gongo dela horre egiteko eta euskal hiztunon eskubideak defendatzeko beti prest. UGTek jarri duen helegitearen gatikan, hemen gaude, orain arte Euskotreneko azkeneko bitzarmenak UGTek sinatu ditu eta kontsolidatzeko plaza hauetan helegitea jarri dut euskararen kontra. Normalean Euskotrenen sartzeko bebia eskatzen da eta plaza hauen kontra helegitea jarri du. Euskararen aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du LAB sindikatuak erasotzat hartu duen helegitea. Sindikatuak nabarmendu duenez,
Denboran hainbat hamarkada atzera egin eta euskararen normalizazio prozesuan azkenengo urteetan Euskotrenen egindako lan guztia baliogabetzea du helburu helegiteak. Elak bere aldetik UGTren jarrera eta erabakia salatu du eta esan du euskararen normalizazioan eta zerbitzu publikoen euskalduntzean pausoak eman behar diren honetan guztiz tokiz kanpo daudela horrelako salaketak. Donostiako udaltzainek ez dute zertan B2 euskara maila izan. Horixe islatu du behintzat Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak argitaratutako ebazpen batek. Hala, pasaden abenduan Donostiako udalak jarritako errekurtsoa errefusatu du auzitegiak. Eneko Goia Donostiako alkateak halako erabakiek euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa dutela baieztatu du. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak errefusatu egin du Donostiako udaltzaingoan euskararen B2 hizkuntza eskakizuna eskatzea. Udalak errekurtsa jarri zuen joan den abenduan Donostiako administrazioarekiko auzietako 3. epaitegiaren ebazpen baten aurka. Gure iritziz behintzat horrelako epaiek, euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa daukate, eta are gehiago, zalantzan jartzen du, benetan hizkuntza ofizial batek zer suposatzen duen hiritarrei dagokionean, eta hiritarrei eskaini bertzaizkion zerbitzuak euskeraz emango direla bermatzea. Hori zalantzan jartzen du eta hori guretzako behintzat oso larria da. Auzitegi Nagusiak baina orain atzera bota du Donostiako udalakari jarritako helegitea. Epai horren arabera ezin zaie euskara jakite eskatu unitate horretako udaltzain guztiei. Donostiako udalak hala eskatu arren. Donostiako udaleko tokiko gobernu batzarrak 2022ko abenduan udaltzaingorako plaza horien oinarriak onartzeko hartutako erabakiaren aurka partikular bate jarritako errekurtsoa onartu du EAEko Auzitegi Nagusiak. Salaketa jartzerakoan argudiatu zuen 2 lanpostuetan B2 hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharrak konstituzioan jasotako funtzio eta kargu publikoetarako berdintasunez iristeko oinarrizko eskubidea urratzen zuela. Bada Donostiako epaitegiak arrazoia eman zion honi. Uste baitu administrazioak bilatu behar duela bidea herritarrek euskaraz komunikatzeko aukera bermatzeko. Euskaraz ez dakiten horiei enplegu publiko lortzeko duten eskubidan diskriminaziorik eragin gabe. Hala ere erabaki hori ez da irmoa, oraindik kasazio errekurtsoa aurkez baitaiteke Auzitegi Gorenean. Donostiako udala aztertzen ari da nola egin aurre honi. Beraz, zerbitzu juridikoak aztertzen ari dira, zein bide izan dezakegun epai honen aurka egiteko, gure borondatea irmoa delako. Udalak dio euskal administrazioek hiritarri zerbitzua elebitan ematea bermatu behar dutela eta hori defendatuko dutela dituzten tresna guztiekin. Kablearen eguna ospatu dute pasaden asteburuan Araitzen. 7. edizio honetan, bertara gerturatu ziren 100 herritarrek garai batean belarra Mailo eta Menditik Aranera eta Baserrietara nola eramaten zen gogoratu dute. Ekonomian, borrokari jarraiki hasi du ikasturtea Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Izan ere, legegintzako herri ekimen bat aurkeztea erabaki dute Gasteizen, ahalik eta gutxieneko pentsioak osatzeko diru kopuru bat ezartzeko asmoz. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak legegintzako herri ekimen bat aurkeztuko du Gasteizko legebiltzarrean. Gutxieneko pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko helburuarekin. Pentsiodunen mugimenduaren bozeramaileek adierazi dutenez, gutxieneko pentsioen osagarri bat bermatzeko lege bat proposatuko dute.
Diru sarrerak bermatzeko errentaren egungo irizpideetatik kanpo testu arauen maile propio gisa. Pentsiodunek behar besteko diru sarrerak jasotzeko duten eskubidea islatuko duena bizitza duina izateko helburuarekin. Legegintzako herri ekimena sustatzeko erabakia irailaren 3an hartu zuten. Lurralde plataformek Gasteizen egin zuten koordinazio bilera batean. Ekimena izapidetzeko onartzen baldin bada, hau gauzatu dadin 10.000 sinadura bildu beharko dituzte otsaila baino lehen. Eta gutxiengo soldataren inguruko eztabaida martxan da berriz ere Euskal Autonomia Erkidegoan. Atzo Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako Ekonomia, Lan eta Enplegu Sailburuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako diru kopuru propio bat adostea defendatu zuen Gasteizko Legebiltzarrean. Labek beraldetik, langileek gutxienez hilero 1.600 euro kobratu beharko luketela aldarrikatu du. Kanpaina bat jarri dugu martxan, lantoki, kalean, naiz instituzioetan aldaketak exigitzeko. Lehenik eta behin, 1.600 euroko gutxieneko soldata. Emakumeek, langile migratuek, gaztek pairatzen dituzten arrakalekin amaitzeko. Bigarrenik, 30 orduko lanaldia. Digitalizazioak, transizio ekosozialak edota zaintza krisiak planteatzen dituen erronkei aurre egiteko. Eta hirugarrenik, zerbitzu publikoen garapena. Hezkuntzan, osasunean, zaintzan edota etxebizitzari dagokionez ditugun beharrei aterabide emateko. Labek negoziazio esparru propio baterako deialdia egin du Ipar Euskal Herrian. Atzo Baionan gauzatutako agerraldian, egun dituzten eskumenak zabaltzeko eskaera egin zuten, negoziazio kolektiborako espazioak izateko beharra aldarrikatu zutelarik. Garrantzitsua da guretzat olako instantziak martxan jartzea, bai pribatuko langileentzat, baita ere publikoko agenteentzat. Gure ustez, urbilduz olako eremuak negoziazio eta erabakitzeko guneak urbilduz, indar hajemana ere gure aldekoa izanen da. Eta gure ustez, iritsi da ere garaia gure lan baldintzak duinak izaiteko. Eta badakigu olako gune batean eta behar den indar hajemana sortuz eta indarrean edo indartuz, lortuko dugula konbenio kolektiboak edo eskubide berriak ukaiten gure lan baldintzak duinak izaiteko eta hori denentzat. Lehena, enpresetan eta kolektibitateetan zabaltzea gure proposamena, eta hori da gure helburua, langile guziekin partekatzea egiten dugun proposamena, eta gero, labek ezin du gauzatu bakarrik olako gune bat, ez dugu bakarrik negoziatuko eta martxan jartzeko, beste eragileak ere izan behar dira, inguruan, beraz egia da, eragile, 21 eragilean gana joko dugu, gure proposamena aurkezteko, eta haiek ere, engaiamendua hartzeko, azkenean gure lujaldean lortzeko burujabe soziala izaiten edo pixkat gehiago. Nazioartean, Latinoamerikan, sute sorta zabala jasaten ari dira hainbat herrialdetan zehar. Informazio gehiago dauka gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Komunikabideek aste honetan zendu den Alberto Fujimori, Peruko presidente hori eta diktadoreak oraindik ebatzi gabe dituen epaiketak gogoratzen dituzten bitartean, bigarren plano batean gertatzen ari dena ekarriko dugu erdigunera. Eta hau ez da bakarrik Perun, Hego Amerikako hainbat herrialde baitaude sutan.
Boliviako gobernuak jakinarazi duenaren arabera 4 milioi hektarea erre dira herrialdean. Airea arnasezina bihurtu da eta horregatik Santa Cruz, Beni edo Pando bezalako departamentuetan eskolak bertan behera gelditu dira. Esan gabe doa, suteetatik gertu dauden komunitateen egoera askoz ere kezkagarriagoa dela. Perun bestetik 24 eskualdeetatik 20 daude suteak. 163 sute erregistratu dira, gehienak Cuzcon, Huancavelican eta Huanukon. Brasilda beste kasu bat, hilabeteak dira suteak gertatzen ari direla. Gobernuak adierazi du urtea hasi zenetik ia 7 milioi hektarea erre direla Brasilgo Amazonian. Honi zonaldeak bizi duen azken 100 urteetako lehorterik latzena gehitu behar zaio. IQ Air enpresak airearen kalitatea monitorizatzen du eta honen arabera Brasil, Peru eta Boliviako Amazoniako airearen kalitatea oso arriskutsua da. Brasilgo herri indigenen artikulazioaren arabera, APIP, portugesezko siglekin, sute hauek ez dira naturalak. Nekazaritza negozioaren edapenak eragin ditu. Negozio egin nahi duten enpresak daude, atzetik alegia. Azpimarratzen dute Cargill, Amagi edo JBS bezalako multinazionalak daudela Amazoniaren suntsipenaren atzean. Kulturarloan, Durangoko azokan parte hartzen nahi duten sortzaileek, datorren urriaren 7 arteko epea dute euren proposamenak bidaltzeko. Azoka datorren abenduaren 5 eta 8 bitarte ospatuko da. Sortu daguna gurean egoteko, berandu goaz egiteko zua, aldoak eta zaude guztiak. Bainaturik dekoa izanen gaztia, ariztiak, entzateko enkartasun osoak. Esne Beltzak amaiera emango dio bere musika ibilbideari datorren otsailean. 18 urte oholtzagaian aritu ostean, talde gipuzkoarrak azken kontzertua eskainiko du Bilbao Arenan 2025ko otsailaren batean. Guazen bai! Esne Beltza, Xiberlutz, Rockyman, denak eskiak haidia duain! Nire babesara, egun sentia heldu aurrez zatoz. Nire barrenera, nire uantzera, iluna barra heldu arte. Gaur zurekin gelditu nahi nuke. Errenteriako Jantziaren zentroak hainbat erakusketa interesgarri ditu ikusgai egunotan. Tartean, Belepok deritzon garaiari buruzkoa. Hala, 19. mende amaiera eta 20. mende hasierako urteaietan, Euskal Herrian goi klaseek aisialdirako janzten zituzten arropak ezagutu ahalko dituzte gerturatzen diren herritarrek datorren urriaren 27 arte. Erakusketa bisitatzen izan zen Udanear Beo. Duela 150 urteko emakumeak nola jantzen ziren jakin nahi duzu? Etorri Errenteriako Jantziaren zentrora eta garai hartako arropa probatu. Belepok garaira salto egiten dugu, eta Belepok garaia zan, 19. mendearen amaieratik, lehenengo gerra mundiala bitarteko epe hori. Epe horretan ze gertatzen da, klase sozial berri bat sortzen da, burgesia deitzen den klase sozial bat, eta ordurarteko noblezia edo aristokratekin alderatuta beraientzako aisialdia garrantzitsua da. Lana bai, dirua egitea bai, baina aisialdiak ere garrantzi handia daka. Eta aisialdi horretan,
gauza asko prestatzen dituzte, izan daitezke dantzak, izan daiteke kirola, eta aisialdi horretara ere bai batzen dira nobiak. Orduan, erakusketa honetan, beti ere emakumea oinarri hartuta hori aipatzen dugu. Emakumearen aisialdia gauez eta egunez. Gauez, salto egingo dugu atzera eta Donostiara goaz. Donostiko Gran Casino de San Sebastianera. Kasinoa 19. mendearen amaieran zabaldu zen, eta justo erakusketaren atzeko aldean lona handi bat ikusiko dugu, eta lona hori da kasinoaren dantzalekua zena. Areto hori, gaur egun Donostiako plenoak egiten diren aretoa da, berdin dago. Eta orduan egiten duguna da, emakumeak gauez eta dantzan ari dira. Momentu honetan, nolabait esan moda Frantziak markatzen du. Eta orduan, eramango duten arropa Frantziatik datorren estiloa da. Justo, frentean dauzkagunak dira, kirola egingo duten emakumeak, alegia, egunez dagoen aisialdi hori. Eta kirola, emakumeentzako kirola, sortzen da Erresuma Batuan. Erresuma Batuan sortzen da, eta kirola egiteko hasiera batetan emakumeek erabiliko dute, normalean kalean, egunero erabiltzen duten arropa bera. Traba, gonak luzeak dira txorkatileraino, kortxea, armazoia, kapelak, sekulako kapapila eta koiak. Orduan, polikinaka emakumeak kirola egin ahal izateko hasiko da moldatzen arropa hori. Eta moldaera edo arropa berri hori Erresuma Batuan sortuko da. Beraz, kirol moda, kirolakin batera Erresuma Batutik dator. Bitxikeriak eta kirolari begira, hemen dauzkagu 5 kirol aukeratu ditugu. Lehenengoa, bizikleta, txirrinda. Bueno, esan dezagun, txirrinda emakumearentzako izan zala sekulakoa. Emakumearen askapenerako oso importantea. Kontutan eduki garai honetan, emakumea mugitu ahal izateko edoinez, edo dirua zuenak edo zaldiz. Bizikletak emango dio emakumeari askatasun hori, demagun, baserritik herriraino jesteko edo mugitu ahal izateko. Oso gaizki hartu zuten gizonezkoek emakumea bizikletan ibiltzen hastea. Medikuek esaten zuten osasunerako oso txarra zela. Antzutasuna ekarriko ziela emakume horiei, biraok hartzen zituzten, harrikatu egiten zituzten, eta hasi ziren emakumeak bizikletan taldean joaten, bata bestea babesteko. Amelia Bloomer aipatu behar dugu. Eta nor da Amelia Bloomer? Amelia Bloomer Estatu Batuetako emakume sufragista bat da, oso garrantzitsua, emakumearen eskubideen aldeko aintzindaritako bat, bai botoa eta bar, eta Amelia Bloomerrek sortu zituen eta berak jantzi zituen lehendabiziko oso ausarta galtza batzuk txirrindan ibiltzeko. Eta galtza horiek Bloomer deituko dira Amelia Bloomerren omenez. Eta hemen daukagu, justo erreplika bat. Erreplika aipatzen dut. Erakusketa honetan ikusiko dugun arropa guztia erreplikak dira. Erreplikak dira garai bateko argazkiak edo garai bateko museoetan dauden jantzi originalen argazkiak ikusita. Baina badaude objektu batzuk jatorrizkoak direla, garai horretakoak originalak, eta dira 20. mendearen hasierakoak. Besteak beste, tenislariak daraman raketa, txirrinda edo bizikletare bai, mende hasierakoa da. Kapelak, hor badaude 3 kapela, garai horretakoak direla. Amazonak daraman fusta objektu horiek, bai dira jatorrizkoak, garai horretakoak. Erreplikak Ramon Garziak egin ditu, eta nor da Ramon Garzia? Ramon Garzia jantziaren zentroko arduradun nagusia da. Ramon Garzia bere ogibidez sastrea da, eta hemengo jostun lan ia guztiak berak egin ditu. Esaten dudanean ia, nahi dut esan, jantziaren zentroaren lantaldea 8 lagun gara, eta 8 horien artean ere baditugu beste 2, aipatu beharrak ditut Marisa eta Laitz, eta Marisa eta Laitzek ere jostun lanak egiten dituzte. Baina gehiago da, gerora erakusketa iraunkorrean barruan dauden jantzi azpiko gona eta arropa guzti horiek edo josi behar dira etiketak eta gauza txiki guzti horiek barruko lan hori dana bien artean egiten. Gure aldetik, besterik ez gaurkoz. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero.
ondo izan eta bihar arte.